egunean zehar gertatu zaizkidan gauzak edo pentsetan egon naizen gauzetan plasmatu behar ditut modu batean. Eta nik aukeratu dudan modu edo dekon modue plasmatzeko musikia da. Nik hasi nintzenetik gauzak asko aldatu diez. Lehen badakigu Euskal Herrian produktu punki edo ska baten barruan edo metal baten barruan egon garela. Baina gaur egun nik uste dut jende gazte asko hori horrek aldatzen joan dela. Dekogu talde elektronikoa, dekogu hip-hop taldeak, beti bai jakitzen Euskal Herrian gauzela eta Euskal Herria plaza txiki bat dela eta ia estilo guztiak minoritari bat diezela, ez? Orokorrien nik egiten dudana da samplerra erabili, nik musika sortzailea naz, baina musika lapurtzen, bestien musika lapurtzen, ez? Da pizka bat hip-hop musika, elektronika musika dekon filosofia, ez? Zuk ideia berriak lantzea, egon diezen ideia, aurrez egon diezen ideiekin, ez? Azkenien nire burua rezikladoren moduan ikusten dut, ez? Gauza zaharrak hartu, berritzeko. Azken lana Soviet Space Sala deitzen da. Lan honetan landu ditudan ritmoak pizka bat desberdine diez oinarte egin dudanarekin. Niretzat hip-hopa jarraitzen da, hip-hop instrumentala jarraitzen da izaten, baina elektronika soinua nahiko landu dut honetan. Nire beste pasio bat espazioa edo fisika eta horrelako gauzak diez, ez? Eta orain dela urte bat edo izen da lehenengo espazio paseoaren, ez? Ibilbidearen anibersarioa, ez? Urte hurrena. Orduan pizka bat hori zelebratzeko edo ospatzeko lan hauze tematikoa da, ez? Konturatu nintzen, beti hitz egin dugu Estatu Batuei buruz, Larrira heldu zirela edo, baina beraien aurretik errusiarrak edo hobeto izan da sovietarrak, ez? Espazioko benetazko konkistatzaileak izan ziren, ez? Eta dekogu jende edo tipo oso celebre batzuk kamikaze moduan bidali zituztela horla espaziora hainbat froga egiteko. Eta pizka bat beraien oroimenen landu dudan diska da. Kontzertua diezena da, zuk egiten dozun lana, jendeari hurbiltzeko modua, dauen modua, ez? Hortxe, kontzertu batien askotan ikusten da, zuk aurrez eduki dituzun ideiak funtzionatzen da biez edo, ez? Zezuk zure estudioan edo zure etxean lan bat egin aldozu pentsetan, hori sensazio batzuk egiten dituela edo zuri sortzen dizkizu sensazio batzuk, baina igual batean zuzenien jendeari beste batzuk sortzen dizkio. Eta hori ona da, feedback sentitzeko, ez? Azkenien zuk emoten dozuna, bebai behar dozu modu batien edo bueltatzea.
leku txikietan hurbiltasunagaitik. Leku handiak dekote alde batetik gauza ona dana soinua edo volumena handiagoa beti izeten dela, baina leku txikia deko bebai hori soinua izten dau, jendearen zarata izten dau, eta niretzako zuzenetan oso garrantzitsua da jendearen zarata eta jendearen soinua. Hori bebai, azken finean, kontzertu baten partea da. Black man, white man, si es por el rap, todo lo que tenemos lo arriesgamos. Monk is a lot big, lyrical bandy, hip hop lion. Lo mejor de cada casa